el aprender euskera abre un mundo como lo abre cualquier otro idioma. Pues entonces, ¿cómo no profundizar en el conocimiento de un idioma? Es el que se habla donde yo vivo. Ana Otsoa naiz, eta musikaria naiz, eta soprano bezala, ez dakit nola esan hau, sopranoa naiz. Ni Bilbokoa naiz, Begoña auzokoa, eta ikastera etorri nintzen Donostiara. Eta ikasketak bukatuta, hemen lan egiten eta bizitzen geratu nintzen ere. Eta Donostitik hona etorri nintzen, Antxora, orain 4-5 urte. Eresbilera etortzen naiz, euskararekin lotura dakan musikariren bila. Ni nuen barruko green bat musikarekin zer ikusita, baina ez nekien zer egin lanbide bezala. Ni ondo abesten nuen, froga bat egin nuen sartzeko Bilboko kontserbatorioan. Han egon nintzen urte bat, eta batera ere egin nuen musikenen sartzeko froga. Eta azkenean musikenen hasi naiz. Abeslari bezala edozein hizkuntzetan prest abesteko egon behar dut. Abesten dut italieraz, frantsesez, alemanieraz, errusieraz, euskaraz, gaztelaniaz, portuguesara, ez dakit nola dut honen, hungariaraz, norvegiaraz, Lady Macduff. Eta hau zen, garrantzitsuena da abeslari batentzat ondo ahoskatzea eta besteok ulertzea hizkuntza hortan. Ez nuen kontuan hartzen hori. Baina musikenen, Maite Arruabarrenarekin abestu nuen oinazez. Eta, Ana, eske, hau, esan behar duz, eta zeta ez horrela esan behar duz, eta, what? Nik hitz egitean ez dut horrela egiten, baina abestean bai, zorrotz. Bai, oso garrantzitsua da niretzat gainera. Esatea, irakasleak lagundu didatela basakontzeko nire euskaraz eginako lanetan. Hori egia da, libreto asko ez daude gaur egungo euskaraz, eta nik ezin nuen ulertu. Musikenen bazegoen asignatura bezala ere euskara, baina bakarrik egin nuen 3 hilabeteko bat edo halako bat, eta gero denborarik ez nuen egiteko eta ja lasaiago Antxon jarraitu nuen euskararekin hobetzeko eta B2 ateratzeko, eta orain nago C1 ateratzeko bidean. Eske urteak eta urteak daramat. Baina, nire bizitzaren parte garrantzitsua bat da. Nik uste dut inbertsio bat dala niretzat, hobetzeko euskara. Eta nik aurkitzen dudan gaur egun bidea hauxe da. Euskaltegira etortzea eta euskaldun giro txiki bat egitea hemen Antxon, ezagutzen dudan jendearekin euskaraz hitz egiten, jarraitzen, mendik kanpo. Eta, polita iruditzen zait. Lotxatiak garenok hartzen dugu bide arraroak eta uste dut nirea hauxe da. Nire lehenengo joera da gaztelania. Orduan gero konturatu naiz, honekin egin du, dendaria, honekin egin du euskeraz, hurrengoan egingo dut nik ere euskeraz. Baina gero sartzen naiz, eta ez dakit esan, Urdaiazpiko, Oiarrena, hori, nola eskatuko dut hau euskaraz, hori eskatzeko gauzak edo ez dakat ohitura, baina, naturaltasunarekin ateratzea gustatuko lotzaidak, eta hori pizkanaka eta goguekin lortzen da. Denbora gehiago
esartu beharko nuke pauso handi bat egiteko, baina, bueno. Ezin dut estresatu, ja nire lana estresagarria da, orduan, ja. Ez dut nahi euskara estresarekin lotzea. Horregatik jarraitzen du pixkanaka, helburu txiki horrekin ze bat hor lortuko duenik ez dakit noiz, baina estresatu gabe. Hizkuntza bat mundu bat da, eta kultura, literatura eta denetari da kasartuta hizkuntza hortan, eta ez ezagutzea lotxa ematen dit. Orduan, sakontzeko hortaz, euskara ikastea bide polita iruditzen zait.